Azken 2 urteetan, neurriak hartu ditu Bermeoko udalak Asiako listorraren isurriari aurre egiteko. Azken kanpainako datuak oso ontzat baloratu ditu udalak. Guztira 527 listor langile eta 45 listor erregina harrapatu dira. Udalerriko landa auzoetan 22 trampa homologatu jarri dira listorra bien lekuetan gehienak. Trampak oso selektiboak izan dira, eta udaletik azpimarratu da ingurumenari ez diotela inongo kalterik egin eta era egokian ipini direla, kokapena landa guneetan izanik. Aurten, iaz baino 45 listor erregina gutxiago harrapatu dira, hain zuzen ere negu eta udaberri euritsuak izan direlako gurean nagusi. Hori bai, langileen kasuan, listor langileen kasuan, iaz baino 2 aldiz listor gehiago harrapatu dira, 527. 2019ko udaberrirako udalak deia egin du nahi duenak etxean plastikozko botila eta ura ospinarekin nahastuz etxeko trampak jarri ditzan. Gogoratu, orain dela 8 urte heldu zen gurera Asiako listorra, intsektuak jaten ditu, fruta arboletan kalteak eragiten ditu eta bere ziztada arriskutsua da.